planteatu duen aritik, ni hasiko nintzake, ba, bueno, nazioa zer den, eta bar, bar, duzue, ba, esan bezala, ba, nazioa sartzen dira modernitatean, eta, bueno, devenir historikoan eta hori, ba, gauzak zergatik egiten diren, nola egiten diren, ba, horri erantzuten dio, ez? Orden sozialean, lehen autoridadea edo oinarria, zegoen, beste beti nun baiten. Jangoikoa, zergatik egiten dago? Ba, jangoikoa esan duelako, erregeak esan duelako, aintzinekoek esan dutelako. Beti, nun baiten dago, baina beti, korpus sozialetik kanpo. Gizartea zuen kontatzen, ez zen sujetoa. Beti bestea zen sujetoa. Hain zuzen modernidadekin gertatzen dena da, esaten dago, guk eraso, gizartea, guk egiten dugu. Guk daukagu arrazoia, hori da modernidadaren klabea, eta horregatik guk erabakitzen dugu. Hoi da nazioaren funtsa. Guk garela sujetoa, eta zentzu hortan baita ere nola egiten dugun gizartea, guk gara baita ere objeto. Sujeto eta objeto. Sujeto eta objeto del devenir sozial. Hoi da nazioa. Asuntua da, hor klabea da, zentzu gara du. Eta hori da, edozein gizarte eta edozein nazioak daukan interrogante basiko, oinarrizkoa, klabea. Zeintzu gehiago du. Oroar oso erresa da. Osea, estatua baldin badago tartean, ba, Italian, Danimarka, bueno, estatua esaten du. Gu geha, italiarra, gu geha, danesa, gu geha. Problema, guk daukagu, guk ez badaukagu, estadurik nor definitzen ditu. Hoi da klabea. Bueno, badaude formula objektiboak, badaude formula subjektiboak, oroar dena balio du, dena da bere errekorridoa, gu garatu dugu gehienez horra da aldetik alde historikoa seguretzat nahiko ba, gaizki planteatuta zegoen, utxune ba, nahiko nabarmena zegoen, aranismoan aldetik, Sabino Arana tabar, eta bueno, hori jorratu dugu. Baina nik esango nuke guretzat klabea estatuan dagoela. Azken finean praktikan hori da funtzionatzen duena. Estatua badaude lehen esan duzuna, arrotza eta olioa eta hori, nazioa sortzen du estatua edo estatua sortzen du nazioa. Hor dago baita ere beste debate bat. Azken finean bila funtzionatzen dute, baina egia da estatuak kriston kapazitatea daukala nazionalizatzeko. Gizarte bat nazioa bihurtzeko, ez? Gure kasuan, eta gure errealitatera zuzenean juteko, hor daukagu gatazka, hor daukagu problema, arazo, sakon bat. Beti euskaldunek, estaduekin izan dugu, harremanak beti izan dira konfliktiboa. Foruak, gerra karlistak, errepresioa, gure erabakitzeko kapazitatea beti blokeatuta eta hori, hori da gure gatazka eta hori azken finean gaizki deitutako euskal arazoa hori dela, ez? Zergatik guk ez daukagu erabakitzeko kapazitatea, zergatik ez daukagu estatu propioa eta barkar. Eta beti estatuekin, inguruko estatuekin daukagun konfliktoa. Eta bueno, horri aurre egiteko edo nolabait mundu hortan kokatzeko euskaldun gisa izan ditugu hiru erantzun edo hiru planteamendu, ez? Bat oso ezaguna, foralismoa izan zen. Foralismoa, fueroak, eta horren inguruan sortutako imaginario, ideologia guztia. Mendetan egon geha horrekin, Garibaitik badator, Garibaitik segurezki lehen dagotik, baina Garibaitik esplizitoki. Eta gerra karlistetan, ja tope egin zuen, eta limite, eta desmontajea, eta dena. Horri erantzuteko, bere muga oso nabarmena zirenean, Sabino Arana etorri zen, eta beste planteamendu bat egin zuen. Ez zen izan lehena. Eta gainera, independentismoa esaten dugunean, Sabino Arana baino lehenago, zeuden, txao, Agustin Txao, Garat, bere neurrian, beste modu batez, baita ere eta Larramendi eta hori, ja, planteatzen zuten. Baina Sabino Arana da, gure inguruan, eragin gehien izan duen. Eta bera planteatu zuen ba hori, sabanismoa, aranismoa eta hori, eta foralismo alde batea, edo gainditu edo, bueno, lehendabizi, foralismoz esaten zuen, foralismo esaten zuen, ba hoiz, hasi eran euskaldunak independentea garela gure provintziata, Gipuzkoa, Bizkaia, Nafarroa eta hori, eta pakto bat izan genuela, Gaztelako koroarekin, eta pakto horren ondoria izan ziren gure fueroak, gure akordeak,
gure bizimundua, ez? Eta hor daukagu, gure lurraldetasuna, gure konstituzioa, gure legedia, gure ohiturak, eta bat. Sabin Arana etorri zen, eta esan zuen, ez. Ez du balio, foralismoa ja, tope mugarainoa llegatu da, eta genitu behar dugu. Gainera, nola, herriak garen, onortasun handia daukagun, gure arraza daukagun, eta hori, herri, garbi, objetiboa garen, ba, independentea izan dardea, eta gara esan, ez gara, ez espainolak eta ez frantsesa. Gu, euskaldunak. Eta hortik, Euskadi, da, euskotarren aberria. Sabinismoa, egia esan, kristo komozioa izan zen, gure herrian, bere rekorrido, bere ibilbidea egindu, eta hori da, hain zuzen, gu planteatzen dugun, gainditu behar den posizionamentua. Ematen du, Navarralde etortzen denean, eta esaten duenean, ba, bueno, gu badaukagu bestelako referenteak, Nafarroako erresuma, eta besteetan, ematen du, asmatzen ari garela bide berri bat, eta gu, ba, erreferente berria sortzen ari garela. Eta gezurra da, hemen gertatzen dela alderantziz. Asmatu zituena izan zen Sabino. Eta zentuotan, neurri baten, desbideratu. Gu, egiten ari garena da, errekuperatu, berreskuratu, benetan zeudenak. Gure herriaren errealitate garbi bat izateko. Ez atzea begira izateko, askotan esaten diguten moduan, historik ez da zarete, erregea nahi dituzue, erresuma nahi duzue, eta bat, hori tontak ere dira. Gu planteatzen duguna da, ezagutu behar dugu, zein da gure realitatea, hain zuzen, zera, izan dako akatsak eta planteamendu okerrak gainditzeko. Beste ikiz, garbi daukagu nazioa aurrera begira egiten dela, eta hori egin behar da. Eta zentu hortan, ba, bizkat aztertu behar da. Sabino Aranak esaten zuena, aranismoa, sabinismoa, ba, neurri handi baten jasotzen zuen foralismoaren teorizazioaren oinarria. Mantentzen zuen, zera, lurraldeak berezkoa zirela, Gipuzkoa, Araba, Bizkaia, zazpiak bat, benetan negoziatu zutela koroarekin eta darta bat, eta gertatzen zena zen, hori, ba, hori bila porrot egin zuela, eta behar zela, edo una reintegrazio foral, edo zuzenean eskubidea genuen nola, independienteki, edo voluntarioki, negoziatu genuen, berriro, berreskuratu, olako jarrera, olako egoera, independentzia lortzeko. Bueno, hori oinarri faltsoa da. Ez da egia, lehendabiziko lurraldea berezkoa zirenik, ez da egia negoziatu genuenik, eta hortik datorren planteamendu guztia okerra da. Konkistatu gintuzten, gure lurraldea hasieran unitarioa zen, gaur egungo zatik eta zazpiak bat faltsua da, hori konkistaren ondorioa da, eta gainera gu zatitzeko gaztela erabilitako estrategien ondorioa eta bat, eta berari interesatzen zaion Bizkai bat, eta bueno, Lope de Arori eman zion ba, lurralde batzuk eta horrekin egin zuen, Gipuzkoa, berdin, montatu zuten, Nafarroari aurre egiteko, egurra emateko, eta horrela gauzatu geha, hori da. Orduan, gure perspektiba zentzu hortan da, osea, plantatzen duguna da, olako irakurketa historikoa, azken finean, zera, gizartea ente historikoa direlako, gure arazoa ondo formulatzeko, besteik ez. Nik lehengo egunean artikulo baten atera nun zita bat, eta da, paradigmen teoria oinarrituta, eta da, doza, ba, nahiko garbi, eta da, arazo bat konpontzeko, Mariano Marzok esaten zuen, arazo bat konpontzeko, lehendabiziko baldintza, da, zuzen formulatzea. Eta hori da gure problema. Gure herrian, gauzak ez daudela zuzen formulatuta. Sabinismoaren, aranismoaren ondorio gisa, da, adibide bat jarriko zen. Hortik, badatu zela, estrategia batzuk gure herriaren perspektiba bat, eta bat. Bat, PNV-ren estizioa. Zergatik, 1986an eman zen, olako, zatik eta PNV eta EA. Ba, EA, nahi zuelako, planteamendu independentista bat, eta komilaz, matiz guztiekin, baina hor zegoen, eta horretarako behar zuen, nola egiteko, estado unitario, olako perspektiba zeta. Eta berriz, PNV, askoz, aranistago, askoz, sabinianoa, esatzen duen, ez, hemen, oinarriko lurraldeak, provintzien dira. Diputazioak, lurralde antolakuntza, gure identitate desberdinak, gaur egun badakizue, daukagula,
identitatez bai batzuk direla euskaldunak, baskoak, beste batzuk naparrak dira. Naparrak ez dira baskoak, batzuentzako, beste batzuentzako euskaldunak ez dira naparrak. Gu hain zuzen esaten duguna da, historikoki ikusten badugu dena gea. Gu euskaldunak eta denak naparrak. Gauza bera delako irakurketa desberdinak, bueno, segun nola planteatzen dire, politikoki naparrak izan garelako eta hori galdu dugu, eta memoria galdu dugu, eta hori da guk planteatzen duguna, memoria berreskuratu behar dugula, eta euskaldun izatea da gure identitatea, gure nortasuna, eta gure ondarea, gure herria. Gutxi gora bera, ba, bueno, hor, igual merezi du, eta gaur ez dut uste momentu denik, merezi du igual aranismoaren, okerra eta sortzen ditun arazoak, ba, aztertzea. Hori nire ustez, mereziko luke, baina nik, igual, hori beste egun baterako, nik planteatuko nuke gehiago, gu, lantzen dugun perspektiba edo jarrera, ba, hori ez, hor dagoen, gu deitzen diogun, paradigma nafarra, berez, ez da gurea, lehen dik Arturo Campionek, baina baita ere, Agustin Xaok, baita ere planteatzen zuen, bera esaten zuen, viaje por Navarra durante la insurrección de los vascos, garbi da, bera, ze ulertzen zuen, bera, claro, iparraldetik etorrita, bera, garbi zeukan, euskaldunak ze izan ginen, zein izan zen gure estadua, eta bera, independentista, bere lara, eta bere perspektibakin, bera, ze ikusten zuen. Euskaldunak izan degula Nafarroan gure errealitatea, gure errealitate altuena, esaten den. Ba, zera, gure independentzia, gure sujeto politikoa, gure unibertaltasun ez da gino da zer unibertsitatea. Ba, hoize da ez, eta bez, bueno, hori berreskuratu behar dugu, ez? Hoi da gu planteatzen deguna, eta gero, hoi da gure eskema. Guretzat, gu funtzionatu behar dugu, ez independentismo batetik edo nazionalismo izik eta estatu baten perspektibak. Balitz edo bagina bezala. Balego bezala. Eta, karo, zuek, zartzen bazarete hori ez, ba, dato objetiboak, dato subjetiboak, eta bat, dena behar dezua. Eta estatuek dena lantzen dute. Baina benetan estatuek behar dutena ez da hori. Normalan estatuek funtsezkoa nahi dute. Eta zer da? Jendea, bueno, hemen etortzen da ekuatoriano bat, inmigrante, baina sartzen da armada. Bueno, espainola, nazionalidadea. Zergatik, azken finean, legedia beteko duelako eta zergak ordainduko dituelako. Hori da, berari interesatzen zaiona. Eta horretarako ze balio du. Dato objetiboak, historia, dato subjetiboak, dena. Batzuk, euskaldunak edo espainolak sentitzen badira, por la roja, por los partidos de futbol, ez da hori balio dio, eta hori ez badukazue garbi, garbi daukagu. Bera, dena, ez historia gatik euskaldunak ea, balio du. Euskara gatik bagara, baita. Kirola gatik, kontzientzia soziala gatik, dena balio du. Eta nire ustez dena landu behar du. Azken finean, hor daude baldintzan eta kulturan, bai objetiboa, bai subjetiboa, baina holako referente guztiak, eta nire ustez, horren markoa ez du nazionalismoa ematen, azken finean nazionalismoa ideologia bada, diskurso bada, ematen duena da estado baten dinamika. Eta hortara, eta zentu hortan nik aranismoari leporatzen diodan kritika bat da, bera sortutako diskursoa nahiko esencialista eta nahiko kulturalista dela, etnicista, nahiko etnikoa dela, ez? Komunidade bat gea, raza bat gea, herri bat gea, eta gu behar degun eredua da zibikoa, da politikoa. Gu herri bat gara, baina izan dugu legeak, izan dugu, eta edozein persona, etor daiteke kanpotik, eta integratu hemen marko bat dugulako. Eta hori da gure eredua. Marko bat sortu behar dugula. Marko politikoa, marko estatala.